Me dirigí hacia Elantxobe a trabajar cuando en el puerto de Autzagane me encontré con un control de la Policía Nacional. Tras identificarme, salieron de la furgoneta con mi documentación en la mano y uno de ellos, de forma muy agresiva, comenzó a preguntarme con quién había quemado el día anterior los contenedores en Rekalde y sin tiempo para poder contestar, me ordenó poner las manos contra mi coche y abrirme de piernas. Me cacheó y cuando terminó el cacheo e intentar yo incorporarme, me dijo que me quedara en esa postura y volvió a preguntarme con quién había quemado los contenedores. Yo le dije que no sabía de qué me estaba hablando y comenzó a golpear mi cabeza contra el capot del coche. Me agarraba del cuello y repetidamente me golpeaba la cabeza contra el coche. Paró de golpearme, me dejó incorporarme y volvió a preguntar lo mismo. Pedro García. Urriaren 26an aurreko aldiko bi gizon berdinak azkar hurbildu eta Arenaleko nasan bertan atxikitu ninduten. Modu berean jardun zuten, haiekin kolaboratzen ez banuen atxilotuko nindutela esanez. Berriro ere nire bizitzaren inguruko informazio mordoa eman zidaten. Bigarren aldian, 21 minutuz izan ninduten atxikita. Nire ezezko argiaren aurrean joaten utzi zidaten, esanez bizitza amargatuko zidatela eta ondo begiratzen edozein momentutan berriro itzuliko zirela. Horren ostean, berriz, Guardiako epaitegian salaketa jarri nuen. Jarraipenak intentsitate ezberdinekoak izan dira gaur egunera arte. Urko Betanzos. 2012ko urtarrilaren 6an, goizeko 10ak inguru ziren etxetik atera eta lanerako bidean nindoala. Esnatu berri nengoen eta begiak igurtzen nengoela gertatu zen Erronda kaleko Errondabide taberna parean. Renault Megane beige bat pasa zitzaidan albotik eta nire atzekaldean gelditu zen. Korrika, kopilotoa atera eta besotik heldu ninduen paretaren kontra bortizki bultzatuz. Honakoa esaten zidan bitartean. Uru-uru, ándate con ojo que vamos a por ti. Vas a ser el próximo en caer la siguiente te vamos a detener. Bapatean, urduritzen hasi nintzen, tabernako pertsiana itxi gabe zegoela konturatu nintzen eta hankarekin ostikada bat eman nion norbaitek entzun ahal ote zidan. Orduan, gidaria atera zen. No hagas tonterías que te llevamos ahora mismo, cacho cabrón, que ya sabemos en lo que andas metido. No lo olvides, vamos a por ti. Iker Uruburu. Urtarrila bukaeratik eta urriaren 17 bitartean, ustez atxilotu behar nindutenen jarraipena pairatu dut egunero. Aurreko jarraipenak epe laburragotan eman dira, baina oraingoa hain luzea izatean eta jarraipenean hainbeste errekurtso erabiltzeak atxilotuko nindutenaren ideia indartu dut denbora aurrera joan ahala. Zaila da hainbeste hilabetetan bizitakoa laburbiltzea. Gainera, paranoia iraunkorrean bizi izan naiz. Egunero ikusten dituzu eta zaila egiten da burua beste edozertan zentratuta edukitzea, jakinik jarraipenaren bukaera atxiloketa izan daitekeela. Inpotentzia ere sentitu dut, ezin baituzulako gertatzen zaizuna ekiditu. Aurre egiteko gogoak erreprimitu behar izan ditut. Ez dago lagundu zaitzakeen abokaturik. Abokatuak berak esperientziatik esaten baitizu nahi dutena egingo dutela, eta jazarpen polizialak Euskal Herriko egunerokotasuna direla. Bakardadea ere sentitu dut. Gizarteak ez daki ezer. Komunikabideek errealitate hauek ezkutatzen baitituzte eta hurbileko jendea zure egoeraren jakitun bada ere bakarrik sentitzen zara. Beraiekin zauden bitartean behin eta berriro jarraitzaileak modu lotsagabean ikusten dituzunean eta beraiek ezertxo ere susmatzen ez dutenean. Urtzi Askasibar. Dos personas me abordaron de improviso. Me retuvieron por la fuerza en el puente de Recalde y me obligaron a desplazarme con ellos a un parque colindante bajo amenaza de meterme en un furgón si me resistía. Estas dos personas se identificaron como policías. La retención duró como 40 minutos. Durante el tiempo que estuve retenido, se dedicaron a darme todo tipo de información sobre mí para demostrar que me tenían controlado. Lo que buscaban era que colaborase con ellos, según sus palabras, que les pasara información política sobre la izquierda abertzale. Para impresionarme, me amenazaron con que tenían no sé qué acción de kale borroka en mi contra y que si no les ayudaba me iban a detener y me iría a la cárcel. Urko Betanzos. La primera vez que fui realmente consciente de que tenía la policía encima fue el día 1 de marzo de 2011. Ese día, como otro cualquiera, llevé a mi hija a la ikastola. En la ikastola, al llegar, me llamó la atención un coche con dos personas dentro que hizo una maniobra rara. Al llegar a Rekalde, aparqué el coche cerca de mi casa y al dirigirme al portal noté que una persona que había enfrente empezó a andar al percatarse de mi presencia. Más tarde me di cuenta de que esa persona era una de las que estaba en la ikastola en el citado coche. A partir de ese momento empezaron con una serie de seguimientos atosigantes que se alargan hasta el día de hoy. Urko Betanzos. 2011ko irailaren 25eko goizeko 11ak ziren lehenengo deia izan nuenean. Data oso ondo gogoratzen dut, nire urte-eguna baitzen. Deustuko Ertzaintzaren komisaldegitik deitu zidaten, han bertaratzeko, nirekin hitz egin behar zutela, oso jator. Nire urtebetetzeagatik ere zoriondu ninduen. Por cierto, zorionak, ya siento molestarte este día, pero es urgente que vengas. Ustez, ETAn goratzen zituzten margoketa batzuk egiteko bideo bidez harrapatu nindutela eta horretaz hitz egiteko. Nire aurkako sumario bat zegoelakoan eta zitazioa 3 egunetara zela eta urgentziaz informatu behar nindutela. Nik margoketarik ez nuela egin eta nintzela joango erantzun nien. Baina ertzainak, oso jator, te conviene que vengas, porque puede ser un marrón gordo, hablamos tranquilamente y ya está. Ez nintzela joango berriro esan nion, eta horrelako tramiteak beste era batera egin behar direla esan nion. Egun horretan, nire urteguna lagunekin ospatu nuen, eta ordu bat eta erdiak aldera, etxetik 200 metrora, Peugeot beltz batetik bi tipo irten eta batek belaunaren atzeko partean ostikada bat eman eta lurrera bota ninduen. Segundu gutxitan, tu sigue jugando esan, kotxera bueltatu eta alde egin zuten. Julen Orbea. El jueves 23 de febrero del 2012, pasadas las 4 de la mañana, me asaltaron dos coches. Me introdujeron en uno de los coches personas que no se identificaron en ningún momento y sin darme ninguna explicación. Entonces empecé a gritar que me soltaran y a golpear las puertas y ventanas del vehículo, hasta que el copiloto me amenazó con pegarme dos tiros. Me llevaron al Paseo de los Caños, en Atxuri, y entre gritos y tremendas amenazas de ser detenido si no colaboraba, me pusieron de rodillas mientras me rodeaba, me tiraban de los pelos y me ponía la cara contra el suelo sucesivamente. Tras largos minutos se marcharon todos, dejándome allí tirado. Iker Uruburu.